asko gonbitagatik. Gure ekarpena egiten saiatuko gea jaialdi hontan, eta lehenengo jaialdia dan arren espero deu bestain bat urtez, jaialdia egiten jarraitzia eta noski bat, trikitixas gozatuz. Eskerrik asko. Izan nahi dut, hau joku eta modura.
Hauzaroko doinuekin, iragana berpiztea, argazkian ikusten dugun, hautsori oroitzea, beti heldu izatea, ez denez inon legea, mesedez ezazu preso utzi, barruan dugun umea.
Garai batean lantzalekuan, zenbat erromeria eta kai, orain plaza aldatu da eta bikotea ere bai. Denok nahi du gure ondoan, norbait ezar gaitzala suabe, baina lotzen askerik ez dago, eskatzen jakin gabe. Bikomitora, zer den zeren jabe, esku haiek soberan daude. Matematikak esplikatzea, ere ez zala gauza erretan, biosok biosatzen dituzte, abi erdi bakarra, daukaguna galtzeko ikarak, hartzen gaitu ondoko enkontra, baina ez zen jabe zenak, zer galdurik ez dauka. Zer da harremana, hartua zemana, elkar gozatzen ez algara aritzen, maitale eta lagun, ikasi dezagun, loturaz aske bizitzen. Zer da harremana, hartua zemana, elkar gozatzen ez algara aritzen, maitale eta lagun, ikasi dezagun, loturaz aske bizitzen. Zer da harremana, hartua zemana, elkar gozatzen ez algara aritzen, maitale eta lagun, ikasi dezagun, loturaz aske bizitzen. Loturaz aske bizitzen. Loturaz aske bizitzen. Bueno, azkena joko dugu, popurri bat, hola danan nasketa bat. Espero dugu gozatu izana, eta ez dakit azken hontan behitzan horretan animatze bada dantzaita edo lasaien, bai? Ondo pasa. Zurekin egon nahi nuke, onartzeko itzalean, marteko iturrietan, sumendien azalean, maitasunaren kalean, gauaren lehen portalean, egotea delitu den, audientzia nazionalean. Ezaki joango zaren, edo zatozen bueltan, ametsak ondenak diren, amets gaizto honetan. Ezaki joango zaren, edo zatozen bueltan, ametsak ondenak diren, amets gaizto honetan.
guazen ban, zauriz zatordu izan, oiarren karkaraz galdu daigun lotxa, daigun elkar gozan. Gaudenean edo, berdin triste gaudenean, sarri ez da inportan hor, daukagun aldamenean. Egoerak berak noizbait, gainditu gaituenean, atzera bidenik ez da, beharra dagoenean. Bakoitzak eman dezagun, gurea gure erara, baina ez ezagun behintzat, inoiz eman gabe lara. Pertsonaren sentimendu, latzena da behar bada, eman nahian eman gabe, utzitako bezarka. Orain biziak ditut gozota gaziak, bihotza zulatu maitasun geziak, gozota gaziak. Egiten lorik, maitasunak baditu mila goza polik, ez du ezer ordea zu bezelakorik, mila goza polik. Erantzunan eronek behar nuke baino, zergatik zatzun maite horren besteraino, behar nuke baino. Ondo pasa. Bueno, joder, justo. Ideia bada beste bat hori jotzea, baina igual denon artean. Beraz, horretarako... Ai, hilando fino. Ideia bada aulkiak batzea, eta denon artean pare bat jo edo, eta gero gorantzagoaz tabernetara animatzen dana, eta besteari bai esan oso edo beste bat. Eta han bukatuko dugu herriko azkenengo potearekin. Gauzak hemen utzi ditzakezu ez,
txanda bat egongo da hemen, zaintza txanda, dana batzen dugun bitartean, 2 orduz harin bagoaz. Beraz, bueno, batuko dugu ana eta ea beste bat hori jotzen dugun. Txalo bero bat, Julen eta Eneritz.